Kaixo, ni Garazi Robredo naz eta Mikelen Arreba naz. Hau pagaizu, Mikel dut izena eta Garaziren anaia naz. E, Mikelekin pasaden udan egin nuen aparte, jarraian itorri nintzela Alpesetik eta zuzenean Mikelen ostean geratu nintzen Pirineoetan nire mutilagunarekin, orduan enpalmatu egin dituen hor pilo bat egun, baina zuzenean jarraian ibiltzen esango nuke menorkari buelta eman nion bidaian izan zala, como 10 egun edo pasa genituen ibiltzen. Zein izan dan geure mendibilaldirik luzena, nik uste dut aurten egin duguna. Pirineo zen, Transpirineek egin dugu lau pabost egunetan zehar uste dut, edo zei ez dakit. Eta nik uste dut hori izan da dela luzeena. E, Gehien gustatzen zaidana, egia esan da gure lurraldea oinez ezagutzea. Ze denbora gelditzen da eta soaz pausu oso motel baten, dena eta konturatzen zara, esperientzia askoz sakonagoak bizitzen dituzu eta batez ere gure kartografia ondo ulertzeko bikain eruditzen zaiz. Adibidez Pirineoak gurutzetzean oinez, konturatzen zara ze aran dagoen bestearen segidu eta ze tontor ikusten dituzu bakoitzetik, ibonak, babeslekuak, hori jakitean etzat lirura garria da. Eta fronterarik existitzen ez direla, bakarrik guk egindako barra bat direla mapa baten, baina fizikoki ez direla hain nabargarriak. gustatzen zaidan bidai mota honi buruz, zeure kabuz zoazela, ez? Osea, azkenean motxila bat hartzen duzu, zeure gauza guztiak bertan batu, janaria dagokionez beharrezkoa duzun guztia saltzen duzu hor, eta pixuak hiltzen ez bazaitu, zeure kabuz biziraun dezakezu behintzat aste batean zehar mendian. Babeslekua la bibaka, zaila. Esperientzia bezala bibaka oso polita iruditzen zait izarrak ikustea, kanpoan zaude zu bakarrik etzan da lurrean. Baina egia da askoz estremoagoa dala depende meteorologia. Orduan nik esango nuke, depende urrengo egunean zer egingo duzun jakinda, edo bibaka, edo babeslekua hautatuko nuela. Nik uste dut aurten bibaka egin dugu eta esperientzia hain polit izan dara bibakarekin geratuko nintzatekela, baina eguraldiaren arabera aukeratuko nuke hautatuko nuke aukera hau, ze claro, neguan ez naz bibaka egitera joango, baina udan eguraldia dagokionez posible bada, bibaka. Ninaz. Zegatik, nik uste resistentzia handia dekot, baina topera llegatzen esenean ja hor petatzen dut eta askatu behar ditut daukadan sentimendu guztiak, nekea, gozea, logurea ez ezik, ni uste dut denata askizatzen naizela batez ere beldurra pasatzen dudanean, ahots zabalez esaten dut, Mikel adibidez horretarako nik uste como isiltzen dala, pasatzen dituela gauzak, komentatzen ditu igual pixkat, baina ez da enbeste como enrabiatzen gauzekin. Orduan, ninaz. Kesei buruz Garazi dela pizkat gehiago kezatzen dena, baina egoera latzen aurrean gaudenean, nik zuzen isil geratzen naz, eta nik uste dut hori bebai ez dela irten bideo berena, baina bera ahots altuan pentsatzen du, nola baita izan da. Esango nuke, ez da Mikelek ez da nik ez dugula beldurrik pasa. Igual Mikel pixka gitxiago ohitu egin da bibaka egitera, eta igual kostatu egin zaio ondo lo egitea. Netzat adibidez, egia esan horizontalea jantzen naizenean, geratzen az losiku, orduan berdin dit. Bibaka babeslekoa, nekatuta banago, lo geratuko naz. Igual Mikelentzat bai dala sarata, argia, depende arroka, gaixea edo,
Uda honetan pare bat aldiz tokatu zaigu eguraldi horrela kilikolo batekin eta pixkat gehiago kostatu zaigu, baina ez nuke beldurra dala esango. Lo iteri dagokienez ninaz beldur gehien daukadanaz, azken finean esperientzia gitxisagoa daekot garezi baino, bera bibak gehiago egin du eta bueno, babesleku gehiagotara junda, esperientzia gehiago deko, ni baino, labur bilduz. Biak. Azkenean pisua zure gorputzaren proportzionalki dator, orduan nik uste nik eramaten dudala bera baino gitziago, baino basuago eta argalagoa naizelako. Orduan, nahiko ondo banatzen ditugu azkenean gure motxilak elkarrekin goazenean. Así que biak berdin, ez nuke ez berdin Nik diku. uste dut nina ez zela pisu gehien daramana, baina hori proportzionala da. Osa, mendira edo motxiloa egiten duzunean normalean zeure pisuaren laurdena eraman behar dezu, normalean. Ta gero, ni handisagoa nahi zenez, pisu gehiago eramaten dut. Baina hori proportzionala da, nik uste dut zentzu horretan biok pisu berbera daramagula. Ninaz, azkenean nik daukat esperientzia gehiago mendian eta uste dut hobeto dakidala bidai bat prestatzen. Orduan ni prestatuta badau, azkenean nik idatuko dut, baina egia da Mikelek orientazio nahiko ona deko eta batzutan eri igual kostatzen zain nekatuta banao edo eta behiratzen nabil kontzentrazioa galtzen dut edo delakoa, eta orduan bera egia da orientazio ona dakola momentu horretan, baina normaletan oso lasai bizi da nirekin etortzen, eta nik egiten dut lanplangintza aurretik. Baina bai horrela naizelako gauza askorekin. Hasi, orduke, nigatik ondo. Garazi da beti ibilbidea gidatzen duena, zebera da track guztiak deskargatzen dituena mugikorrean, eta teknikoki bera esperientza gehiagoa deko ni baino. Eta, bai, bueno, ja erantzun dut. Pentsatzen gabi, uda hontan ez dakit batera zer egingo dugun, baina, bueno, Mikel orain Finlandia bizitzen dagoenez, ni pentsatzen nuen igual bera bizitatzera jun eta Norvegiako fiordetatik zer egin alizatea, baina egia da Europan zehar begiratuta daukagula pile bat aukera eta Europatik kanpo orduan igual urte honetan ez bada, beste planen bat atera alzait, beste urte baten izan daiteken edo zein plana da. Azkenean gure artean bidaiatzea da hain erosoa, oso ondo konpenetratzen gara, eta orduan izan daiteke edo zer gauza. Baina normalean, ni begiratuta orduan, nik erabakitzen dut hor. Begira, pentsatu dugu Espainiatik kanpo egitea, ze oin arte iparralden egin dugu ibilbide bat, Pirinioetan beste bat, eta nahiko genuke Espainiatik kanpo irtetea, agian ez dakit Alpeetan edo Europan zehar edo beste kontinente batean, euskalo. Pentsatu behar dugu da honi dagokionez. Asko dira. Baina nik uste mendimunduan hitz eginda izango litzatekela beti erritmoa jarraitzen didala. Oso ondo ulertzen gara bata besteari, eta bere energiak eta nireak dira nahiko parekoak. Orduan adibidez, zehozer proposatzen badiot, nahitan makarra da itxela izan, eta nahi pero gruia da bat, preste egongo da nirekin etortzeko. Fidatuko da nitaz. Orduan batzutan gertatu egin zaigu elkarrekin jutea mendira, eta normalean norbaitek nekatuta dagoela esaten duenean eta ezin duela jarraitu, gure artean azten gara hitz egiten, eta azkenean da como, juten gara tontorro horretara arte, bueno, venga, vale, eta horretara arte, venga, bueno, vale. Orduan, azkenean norbaitek zure ritmoa hain ondo ulertzea eta batez ere bat basu dagoenean pues, nola eraman jakitea edo nork behar duen laguntza pixkat edo egun baten igual energia askoa dekogu asko arintzen goaz, osea, bidaiaren luzapena eta gero beste egun baten nekatuago gaude igual laburra egiten dugu, horrelako zer. Baina, bueno, printzipioz, hori dira esango nuke. Ze gustatzen zait Garaziri buruz? Bueno, nera arreba da, eta konfiantza, bion artean konfiantza dago, konfiantza dezente dago planak egiteko, berak badaki ni zertan ongi moldatzen naizen, gauza berberan ni beragaz, eta beno,
azken finean ongi moldatzen gara plana muntatzeko, eta bai plana egiten dugun bitartean konbertsazioak, konpenetrazioa, ez dakit, lo egiteko gunea aukeratzen dugunean, ez dakit, normalean ongi moldatzen gara, eta nik uste dut beste jendiarekin jun nahi zenean ez dela hain erreza izan, nire arrebarekin egin duganean konpartuta. Baina, eta bueno, uste dut galdera guzti erantzun diedala, listo, egun ona pasa eta agur.